Aukeratuko nuke Mutrikuko Itoiz taldea, estilo desberdinak ikutzen duzen talde bat dalako. Disko kontzeptualarekiko eduki nuen lehenengo informazioa edo, eurena izan zen, Ezekiel diskokoa, eta horregatik da niretzako talderi, esanguratsuena niretzako. Aukeratuko dut, nigan eragin handiena eduki deuen diskoa dalako, eta da Arctic Monkeys'en, ia ondo esaten baduten, Whatever People Say That I Am, That's What I'm Not. Eta, dalako kaos, oso ondo antolatutako kaos bezalako disko bat dalako, eta hartu sosten garai horretan, oso garrantzitsua izan zalako niretzako, eta musikan salto bat emon nuela uste dut, entzule bezala. Whatever Happen, deko izena, The Strokes taldekoa, eta aukeratzen dut txupito antzerako abesti bat dalako, ez dakit, zer berezi sentitzen dut abesti horregaz, bukatzen da, eta ez dut gure ozta bere entzun, baina gutxi izango balitz bezala geratzen az, eta dekon punte hori niretzako oso polite da, eta hori aukeratzen dut. Letra oso bat aukeratuko dut, Rupert Ordorikaren Banekien abesti da, hasteko berezi da niretzako, Sabitzu urabeslariek abesten dabelako soinu frogatan, da berari esker jakine ban abesti horregaz. Heldutasunera bidea modu zintzo baten egiten duen pertsona baten letra da niretzako. Norberak bere burueri berba egiten dutzona. Barkamenezko mezuak dekoz, barkamena eskatzen dugu, abestian bebai apur bat, eta horrek zintzoa egiten dugu, eta gero esperantzazko mezuak bere zabaltzen dugu, zorduan, apur bat romantikoa da, baina bi arrazoi horiengatik niretzako letra importantea. Kasu honetan gertuen dekot esenak aukeratuko dutez, bai entzule bezala, baita musika talde bateko parte bezala, aukeratuko ditut Josu Simon Bielabeitia, Belako eta Lukieken gitar jolea, eta Aitor Etxebarria, Lordi tokeko gitarrista. Aitorregaz sakonduko gehiago, zentzu honetan usteot ulertzen duela musika komunikabide bat bezala edo modu oso berezi baten, eta oso erreza egiten du beragaz konposak eta prozesu hori, eta ulertzen du modu oso logiko baten, bai estruktura aldetik, bai melodia superpolitak sortzen deuz, eta beti dinotzen ganera berak ni asko sobeto ulertzen dagoela nik berak baino musika aldean, hasi que badago balantza polit bat beragaz eta bera aukeratzen dut. Normalean erabiltzen dut lasaitzeko edo, orduan gidatzen doanean bebai, entzuten dut. Etxean bai gustatzen daztela noizbeinka, uste dut gatza dela, baina gustatzen daztela batez be tartetxo bat topatea entzute duten musika, batez be barria da musika hori aditasunez entzuteko, eta bestela erabiltzen dut oian dagoenan entzuteko edo gidatzen dagoenan batez be. Bi aukeratuko dutez, bata da Mungiko Errota Gaztetxea, uste dut hor neukiotezen talde ezberdinek asko duten bakotxean oso berezik izen dela. Presio handi da ganera herrian jotea eta horrek egiten du urduri jartzen zaitu, baina polita egiten du aldi berean bebai, batez ere joten zauzenan eta gero musika panoraman berean eragin eduki duela Mungiko Gaztetxeak, batez ere maila lokal baten, eta danon etxea izen dela. Eta gero, urtero joten dugu Bilboko antzokin eta hori beraz izaten da kontzertu hori. Batez ere zer ikusten noan horrek markatzen dugu lekua polita egitea edo ez, eta batez ere norekin noan ikusten, errepikatuko dut, baina antzoki leku erosoa dela ikusteko, eta Euskal Herriko gaztetxe guztiak bebai. Kriston ekarpena egiten dabe kulturari, euskal kulturari batez be, musikaren militanteak direla bebai esan alda, beste gauza askoren militanteak diren moduen, baina musikaren militanteak bebai, orduan, orokorren gaztetxetan oso eroso sentitzen az. Hau bere nera bezaroarekin lotuko dut, eta da, Belako ikusi nuenan antzokian, Belako izan da niretzako nera bezaroko taldea por excelencia. Orduan, behin ikusi nuen antzokian, ez dakit 2015 edo 2016an izan zen, eta ez dakit, gazteagoa zarenan bebai, gauzak bizitzen dozuz modu intenso hau baten edo, baina hori, kontzertu hori barruan sartun da dekot, eta Belako hori eskerrik asko. Erosi nuen lehen diskoa, izan zen nire diruarekin Belakoren disko, Belakoren Eurie disko. Erosi duten azken diskoa izen da AT izeneko taldearena, direla Alberto Egiluz eta Mikel, lagun baten arteko proiektua da, eta
ondin ez dut entzun, baina Albertoren oinarteko proiektua beti guztia izen aztez, eta bai direktuan bai etxean entzun da, orduan, aukera bat emango dutzet, erosita dekot, eta, ia zelan da.